Omertak amaitu behar du, areago Bizkaiko ahaldun nagusiaren kasuan, Gernikan esan duenagatik eta bere karguari dagokion erantzukizun politikoagatik, Jose Luis Bilbaok azalpen zorrotzak eman beharko ditu ustezko ustelkerien iruzur fiskal zehatzen eta ezin aitortuzko meseren inguruan. Ezin da etxera besterik gabe joan, esandakoak esan eta munduko gauzarik normalena gailitzan. EH Bilduren ustez, fiskaltzak ofizioz jardun ahal izateko moduko informazioa eman zuen atzo Jose Luis Bilbaok.